Garaian, hasi zen, nola esango nuke, moda. Ikastola, baina Gipuzkoan batez ere, hemen Bizkaian gutxiago, eta batez ere Enkarterrin. Eta, bueno, zan enbidia eduki genuen. Nahi genuke zerbait, hemen agur, eta egunon, eta horrela, baina hitz egitea, ez genekien. Eta, bueno, eta zergatik ez, eta, bueno, beste gurasoekin hitz egin genuen, eta herrian hitz egiten, eta, juntatu genuen batzuk, amak eta aitak, 8 edo, gurasoak, aleginak egin genituen, eta hasi genuen batzartu tailer batekin. Hemen Balmasedan, hango garaian bazegoen karpinteria batzuk. Eta karpinteria batean elkartu genuen, eta itxi eta gero, zaborraren artean eta zerrenen artean, han egin genuen ja gauean, manifestatu genuen gure nahiak, eta horrela sortu zen. Hurrengo kurtsoan hasi zen, eta 6 edo 8 umeekin hasi zen. Eta horrela hasi zen. Eta lehenengoan dereño etorri zen Azkoitiatik. Alasne izan du zela, bere izena. Egon zen behin urte bat bakarrik, me parece, edo gehiago. Urte bat zigur, kurso bat. Eta hori zen, Alasnerekin eta 8 ikasle, ja hurrengo urtean, bageneukan esperientzia pitin bat, eta poliki hasi zen gorantz. Legalitatea lehenengo urtean zen variopinta. Arazoak, baina beti saiatu genuen aparte egotea. Kultura bide batetik eta politika beste partetik. Eta bazegoen, hango garaian bazegoen detentzioi batzuk hemen Balmasedan, Zahaian, Sopuertan, La Kuadran, baina gu saiatu genuen ez bustitzea. Eta, bueno, horrela mantendu genuen. 70. hamarkadaren hasiera horretan ere, hemen Balmasedan piztu zela holako behar bat edo euskara eta euskal kulturaren inguruan. Eta hor sortu zirela ikastolaz aparte jatorrak txistu taldea, hemengo txistu taldea, gaur egun oraindik jarraitzen duela da gauzak egiten. Eta hurrengo urtean edo 2 urtetara sortu zela eguzki, bertako dantza taldea, eguzki dantza taldea. Eta, orduan giro horretan sortu zen ikastola, holako, berpiste edo euskal kulturaren inguruan egon zen berpiste baten inguruan, ez? Ikastola sortu ondoren, hasi zen leku horretan, tailer horretan, baina gero pasatu zen ikastola holako baserri batera. Erosi zuen ikastolak, erosi zuen baserri txiki bat, eta hor bilakatu zen haur hezkuntzako edo garai horretako 5 edo 6 urtera arteko ikastola batean. Eta hor egon zen ikastola, uste dut, 87 edo 88 garren urtera arte. Garai hartan, gure ikastolako ikasleak ateratzen zirenean eta bukatzen zutenean haur hezkuntza, ez zaukaten nora joan. Zegoen beste leku bat non euskaraz ikasteko aukera zutenek hemen Balmasedan. Orduan, garai hartan egin zen nolako akordio bat, hemen zegoen Hijas de la Cruz ikastetxearekin, non gure ikasleak automatikoki pasatzen zirela Hijas de la Cruz ikastetxera, eta kolegio honek ematen zuen aukera bere, konpromiso hartzen zuen, gutxienez B eredua eskaintzeko, ez? Orduan gure ikasleak ikastolatik bukatu ondoren, pasatzen ziren ona, eta hemen behintzat B ereduko euskarazko ikasketak izaten jarraitzen zuen.
Aurrera pausu bat eman zuen eta esan zuen, bueno, pues vale, guk geratzen gara eraikin honekin eta ikastola bihurtzen dugu. Eta ja, haur hezkuntzako ikastola batetik pasatzen gara haur eta lehen hezkuntzako ikastola batera, ez? Eta hor trantsizio horretan izan zen, bueno, nik sartu nintzenean hemen ikastolan. Kontua izan zen, gu pasatu ginela ikastola txiki bat izatetik, beste ikastetxe askoz gurea, baino handiago zen, bere ganatzera, ez? Hori suposatzen zuen guztiarekin. Konturatu ginenean, ja, akordio hori eta errenta ordaindu behar zenean, erabaki zena izan zen eraikina erostea, errenta ordaindu beharrean hobe da guk erostea. Eta hor, uste dute 2003 edo 2004 urtean egin zena izan zen eraikin hau erostea eta ikastolarena bihurtzea. Haur eta lehen hezkuntzako ikastola ginen, baina bazegoen familien artean kezka bat, zergatik ez dugu eskaintzen DBH eta derrigorrezko bigarren hezkuntza. Eta bueno, horretan sartu ginen ere, ez? Urte horietan hasi ginen departamentuarekin elkarrizketak, ikastolen elkartearekin, eta bueno, nolabait behar genuen ere Balmasedan gutxien ez derrigorrezko hezkuntza eskaintzea. Eta horretan sartu ginen. Hori prozesu bat da. Eta gila da, enkarterrin euskara galdu zela aspaldi. Baina, bueno, esan nahi dute eragina egiten dola, eta poliki behintzat gaur egungo guraso asko, euskara badakite behintzat, ez? Erabilera eta hori, poliki pausu gehiago eman behar dira argi dago, eta hori ez da, modu erraz batean lortzen, eta hori denbora eta behar da. Baina uste dute gauden momentu honetan, zoro-zorogarri hauei esker, badaukagu Balmasedan ikastola bat, enkarterriko bakarra. Gara gurasoen kooperatiba bat, beste kooperatiben elkarteko partaideak gara, baita ere, eta gaur egun ditugu 458 ikasle, 50 bat irakasle, eta inguruan 300 familia edo osatzen dute gure familia. Guk momentu honetan administrazioko beste organoekin ditugun harremanak oso onak dira, batez ere udalarekin eta mankomunitatearekin. Pentsatzen dugulako izan behar garela hor euskara sustatzeko eta euskara suspertzeko agente edo protagonista bat, batez ere enkarterri begira. Hori dela eta beti parte hartzen dugu mankomunitateak sortutako edozein kanpainetan edo edozein ekintzetan, ze hemen enkarterrin orain euskarazko kompetentzia mankomunitatean dago. Baita ere udalarekin oso harreman estua daukagu, izan dugu eta espero dut izango dugula. Balmasedako gizartean gure presentzia nahi dugu izan, batez ere, adibidez, da ejemplo bat da, baina azken urteetan herriko festatan izan dugu txosna bat, ateratzen dugu urtero inauterietan, edo gabonetan, edo gaur egun agate deuna bestera, eta partek hartzen dugu baita ere Balmasedako aiturak, putxera egunetan, baina beti euskararen presentziarekin eta gure lehen aipatutako oinarriak babesten eta mantentzen. Gure horrengo erronka izango zen, orain gauden eraikina berpistea. Ze hau zen monjetik etorritako eraikina eta nahiko zaharra dago eta materialki nolabait esateko hori zen gure erronka, baina uste dut gure erronkarik handiena dago lotuta, suposatzen dut beste ikastolen ere gertatzen den gauza berarekin, hau da demografiarekin. Gure bizitzan zehar beti izan gara hasten eta hasten eta hasten,
gora joaten, baina oraingo demografia da guretzako kezka bat. Beti izan dugu bi lerro, multzo guztietan, orain ja badago lerro bat ikastaro kurso batean, eta gure asmoa edo gure helburua izango zen mantentzea bi lerro etapa guztietan. Lehenik eta behin, gure oinarriak, euskara, euskal kultura. Horrez dago zalantzarik, baina beste aldetik eskaini dezakegu apur bat ikaslei apur bat harreman personalizatuago bat, kalitatezko hezkuntza. Nik esango nuke ikastolen, orokorrean, ikastolen irudia oso ona dela. Bihurtu gara ikastolaren mugimendua, bihurtu da agente oso garrantzitsu bat Euskal Herrian euskararen garapenerako, eta euskararen dagoen momentuan baldin badago da agente nagusi bat izan gara gu, ikastola mugimendua. Hasi dut etxean, nire semea eta nila ikastolan ikasten dute, eta haiek izan duten harremana beste herritatik etorritako lagunekin, guk ez du aukera izan hain harreman estua izan, eta hori oso aberasgarria da, haientzako eta guztiontzako. Uste dut hori guretzako ez dela arazo bat, aberastasun ematen duen ikastolari gauza oso potente batek. Beste eskualdekin konparatuta, batzutan inbidia sortzen zaigu. Segun eta Bizkaiko edo Euskal Herriko eskualdetara zoaz, eta han aukera daukazu entzuteko euskara kalean era oso natural batean eta hori, niri gutxienez inbidia sortzen zait. Gainera nik aukera izan dut adibidez Lehartibain lan egiteko eta Durangaldean lan egiteko, eta hango euskara ohiturak gureak baino askoz ere desberdinagoak dira. Baina horrek ere beste erronka sortzen zaigu, eta hau da, hor daukagu eredu bat, eta zergatik ezin gara bihurtu hemendik eta beste belaunilde batera, beste eskualdeko bezalakoak, ezta? Guretzako gure erronka da enkarterriko euskararen ikurra bihurtzea. Hori izan beharko zen gure erronka, eta enkarterriko biztanleriari esatea hau da, gu ikastola bat gara, euskara da gure oinarria, eta enkarterriko edonor gurasok nahi badu bere seme-alabak bizi hori izatea, bizitza hori izatea, edo hori bizi izatea, ona ekar dezaketela bere seme-alabak ikastera eta esperientzia bat izatea.